beti gertatu da, gertatzen ari da, horrerantzen ere gertatuko da. Iritsi da gurera ere, kuadrilan hasiera batzuk dira umeak edukitzen eta. Nire kuadrilan. Bueno, sasoi esan. Bai. Bai. Nolabait iritsi da gure kuadrilara ere, iritsi da mitoaroa, iritsi da gure kuadrilara ere. Hasi dira, pixkanaka, eta presioa ere bai. Bai, izaten da. Zu, Jon, eta zu noizko, eta... Eta zu noizko? Eta erantzun argia da, diot, nik umeak ekartzen ditut, orduan nork zainduko ditu. Gure lehiakideak, pasa barura mesedez, haue dira nire hautsoak mesedez. Naroa eta Karmele, Eraitz eta Lide, Iban eta Xabi. Ondo! Ba. Eta denak maite ditut berdin. Bueno, batzuk aspaldixiagotik ezagutzen ditugu, esaterako. Naroa eta Karmele, 6. gurean. Maite berdin zuentzako tamalez momentuz pagarik ez daukagu. Ez du, ez, 6 saio. Bai, gaur da egune. Horre, aipatzen da, 6. izaten dela. Gaur da egune. Bai, askotan 3. izaten da, 3 bider bi 6, eta arrazoiren bat bilatuko dugu. Egia da, sokatirak jokatu ari garela, trebatzen ere ari garela, aurrekoan ondo eutxi genion, baina ze falta zaigu? Ez dakit, abiadura, ez dakit. Abiadura erantzunetan? Bai. Bale, Naroa, zure analizia zein da? Igual, konzentrazio gehiago. Aurrekoan ere aipatu zenuen hori, Naroa, ikusten ari naiz horre, arazo alaba honekin pixkat kezkatzen ari naiz. Konzentratzeko diot, orain, saioan zehar gozatu, saiatu, bigarren fasera salto egiten, eta hor ja bai, indar guztiak ondo... Bai, ondo pasa. Bai, batez ere hori, Alabok ondo pasa, Zorte hon, gaurkoan ere. Eraitz eta Lide, zema duz? Ondo. Bueno, bigarren eguna 100 euro, aurreko finalean dirutxua zozer eskuratuta. Eraitz, zema duz bigarren egunean? Pozik, lasaio, eta behize gogotxu, honi ikiteko. Lideia bestelako leku baten, erdiko leku hartuta, lasaiago? Ondo, gaina 100, egun eta egun guaingoz ondo banatuta goaz. Esan nahi duzu, horrela banaketa egiteko... 125 zailagoa izango. Horra zarretu egingo gara, ez da? Hor koma eta hasiko beha sartzen. Ondo, zaku osoa irabazi eta arazorik ez da. Pentsatu duzue, zakua irabazita? Eraitz, Lide, zer egingo zenuketen? Ez da, igual asmo komunetan eukiko genuen bidaian bat, ola itea, eta gero bakoitza bere interesak, bakoitza bere aldetik, baina bestela, bai. Baina bidaia hori, begiz jota badukagu herrialderen bat. Momentu zola... Ez da. Interrailen bat edo poliki izan deik, Goierrin barrena. Goierri ikusi xamarra, kanpora, igual. Eta bestela, dinot, dirua izan da, lehiaketa bat izaten dalako, bai, diru edator, bueno, irabazita, esango dugu, baina ez da, hilero pilatzen zoazena, edo, gastatzeko errazagoa da, bai. Ez dakit, zeo zer behar zoie diru ez ezetarako, kotxeren bat, hombre, nik, burun, bizikleta bat, edo la, ondongo litzeke, baina, bueno, bai. Bueno, ez da horrela ezinezko bat. Hoi da. Bizikleta bat, emango dizut Nerone bestela. Bueno. Bara, hitzetan nire... Orain gainontzeko seme alabak azarre, Banize! Bai, bizikleti berak behar nahi. Hori da. Ongi etorri, zuek, kuadrilleko danak animatzen egongo die, eta gu pozik zuekin. Eskerrik asko. Iban eta Xabi, ongi etorri. Eskerrik asko. Eskermuz? Ondo. Urduri pixka, baina bueno, ondo. Laguntzeko gaudegu, Eski? Orain hobeto? Bai. Zer den, laguntza bizka batekin, noski. Nondi gatoz? Andain darrak. Bilok. Eta zatozte familia beretik ere? Bai, lehengusuk. Lehengusuak zarete? Bai, da. Beti danik? Bai. Noski? Eta betirako. Bai, hori ez du inork zeratuko, banatuko, mesez. Nolatan etorri gara miluzera? Nor konbentzi dutu? Ni izan naiz. Bai? Bai. Iban da ardura dauna? Beti. Beti zara? Nire atzetik adator beti, osake, hemen txak ditza. Baina adinari erreparatuta egia da, bueno, 5 urte egitxeago baituela Ibanek. Xabi, Iban zer da, zure referentea bizitzan? Alderantziz. Batzutan. Barkatu, Iban eta Xabi gaztiago Iban baino. Baina bi ez bete oso ondo. Adinetan ez ara hona? Ez, hortan radarra pixkat matxura duta. Nolatan Iban, ona etortzeko asmo hori, diot? Ba, bueno, nik beti haitu geha horrelako jokotan etxian, eta lehengusinekin, eta bueno, esan genuen, zaiatuko geha. Ondo. Eta Xabi, zakua irabazizero? Pues... Lehenbiziko hitza ondo, asmo handia gitu Xabik, Gehiagian. Bidaiak, tatuaje gehiago, eta hola. Bale, momentu zema dituzu, tatuajeak? Bi. Hau eta hau. Bale, eta asmoa?
Beso guztia. Beso Eta guztia. egia handekoa. Vale, Eta Iban. tatuaje handi bat, zema tiro da? Hau 400 hola. Bueno. Vale, zakua Ondo. irabazita, bai, Zakua beso bat eta irabazita, bestea. putz osorako dau. Eta Ibanek ze asmo du? Nik tatuajerik ez. Osea, Ibanen gorputza tenplua da. Hoi da. Noski. Eta bueno, ez dakit, aurreztu, eta bidai on batin igual bilon artian, eta... Gainontzean, kurrikulumari dagokion ez eta Iban, ikasketak eta... Ondo, bueno, grau bat inun, eta lanean nahitu nintzen, da bain... Osea, gure esparruan, ez da? Gure esparruan? Baina, bai. Ikasi zenuen zuk Produkzioa, handu hainen. ikusentzunezkoetan? Hoi da. Vale. Eta bain ingenieritza zibila, beste mundu batera, baina, bueno. Hemen ere behar da pixka bat hortatik, egia esan. Eta Xabi zu berriz? Ni orain mekanizatuko goi maila egiten nahi naiz. Vale. Eta orain bigarren mailara pasako naiz. Eta orain, gainera, mi luzen ere bazaude. Ongi etorri. Ongi etorri zuek eta sorte hon, nire taldei, eta ondo entzun, mi luzeko zakuan, gaur, jokoan, hogeita sortzi mila laren da berrogeita mar euro. Zondo! Eta publikoan, norreza gaur mi luzeko publikoan. Elgoi barko lagunak eta bambu dantzataldekoak Madrilar bat ere etorri dago ikustera. Eskerrik asko denoi, bizitagatik. Oso ondo. Baki gora, bueno, orduen unien oiz. Mentxe, sei, jolasean azteko prest. Eta? Bezer. Galdetuko ez da zuen neuri? Egia, zu? Nigia ez. Iban eta Xabi. Oye, ulertu du. Iban... Sold out egin da, ya está posible. Iban eta Xabi, zebe kasi? Hau da barne txiste bat. Bai, noski. Zer, fotokumeak triboren berbak edo ikusi makusi zeuentzat? Guretzako ikusi makusi, Oso ondo. Nara bat akarmelentzat? potokumeak. Ederto. Triboren berbetan, eraitza italide. Oso ondo. Ba, bertxoarekin hasiko gara eta txirritatxoren gora berekin. Basari kirolariak, Narba, Karmele? Kirolari gean? Noitzera. Zeuek, bai. Bueno, asko ez. Bueno, mendia eta gutxi gehiago. Frontenis, mendia... Bueno, ondo. Vale. Ia. Ba, txirritatxo igual zeuekin joateko prest. A ver. Bortxe, badatoz, oinak. Itzak da bertsoa. Kurtsoa jende asko kasten, Du. intentzio, Honenekin, kiroldegiak etortzen, Dira. eskaintza, bereziekin, batzuek yoga nahiago, Dute. beste batzuek, espinin, baina noski ez da gauza, Bera. apuntatu edo. egin, Bo. Bertxo ezpininean zuek txapeldun, Zango nuke... Bo! Tanak, oso ondo. Marekoa, 100 puntu bikote. Oso, no? Eraiz, talide, miluzekoa, familia handi bat baita. Horri lotuta, gorko berbak, erne. Eta, guazen, denbora, Eraiz, osaba. Otxoa. Aizpa, Apaidina. osaba, lide, Oitxoa, aizpa, aizta, lehen guzua, apaidina, osaba, Otxoa. aizpa, Aizta. lehen guzua, Kusia. aitona, Aitasoa. ama bitxia, Amaidina. amona, Amasoa. aita bitxia, Aita bizaba. osaba, oitxoa, aizpa, aizta, lehen guzua, kusia, aitona, aitasoa, ama bitxia, amaidina, amona, amasoa, aita bitxia, apaidina, eta birraitona, aita Paupa! bizaba. Oso ondo! Talde lana eta taula lana asmatuta 1 puntu hau pasuek. primeran. Iban eta Xabi, zuek lehenguzuek eta batzen zaretenien zein da jaki ofiziala, zuen bazkarietan eta? Ni, beti ni. Bai, zu sukaldaria Zu sukaldaria zer prestatzezu? Bueno, ba... Beti hamburguesak ite ditu, edo pizza. Bueno. Bai. Oso bertako gastronomia. Bai, Bai, ondo? Italia... Bai, eta New York, eta- Bidaiatu egingo dugu, Iban, Xabi eta jakiak be bai, adi, Vale. Batetik 8. Partenoia, musaka, tikka masala, Taj Mahala, arresi handia, dim suma, cevichea, Machu Picchu. Taj Mahala, Lau. arresi handia, 2. Partenoia, Lau. No, sí. Machu Picchu, Iban, 8. cevichea,
Bi. Musaka? 6. Din suma? 5. Tikka masala? 3. Taj Mahala? 5. No, era 0. Arresi handia? 5. Partenoia? Bi. Machu Picchu? 1. Cevichea? 3. Musaka? 7. Din suma? 3. Tikka masala? 4. Ikusi dugu? Ja. Taj Mahala? Taj Mahala, 4. Ikusi dugu? Joder. Arresi handia? 8. Bueno, eta kartu azken hori. Eta oikoa denez esango duteok. Hamburguesak eta pizzak non daude, ba, favore. Bueno, bat sartu da. 10 puntu, Iban eta Xabi, animo. Naro eta Karmele, petxeran lekua ondo hartuta. Zuena, imintzioak estreñako zorera aurrena egiteko plazer hori hartu lekuan bezede. Eraitz eta libe bestaldean. Aprobetxatu, indarra eta energia, bai? Animo ba, bi taldei, demora. Bai, Naro, hasiko da? Lepoko mine kontraktura bat Zer da? euki. Hornoa. Hornoa, lepoak, tortikuliz. jarra. Bai? Bai. Lepoak. Tortikulista. Itxasoa. Igeri. Taula, itxasoko taula, surfeko taula, olatu handik. Non gaude? Ondartzan. Paseatu, ondartzan Bai. paseatu. Neurrik hartu erropa berri eiteko. Jantzi modelo bat. Goitibera jantzi modeloa. Diseina. Maniki bat. Manikia. Eskaparatea jantzi. Manikia jantzi. Erropa Eta jantzi bestea da? manikiai. Erropa berri ezarri. Dendarik. Denariak foto bai. Hori zenakoa. Ondo? Manikia gainera oso oinarrizko posturan, Ondo, bikain, danak, 60 puntu opatuek! Eraitz eta lide, besta imeste, ez da? Hartu lekua ba, Iban eta Xabi bestaldean. Eta Ando Indarrek bota, hitzak beldurri da. Bai. Animo, denbora. Kolakaua. Edaria. Sopa. Beroa. Bueno, Sopa. ez, Beroa kafia. nola da Eraitz? Gauza gehiago edo? Bale, sukaldatzen aizea Inglaterra. Labana. Ja, keinu bat hor. Bai, zeo ze jaten. Bigarrena. Kartak. Bale. Kartak. Zertan ari gara? Karta... Zehazki? Pokerra. Bai, eta? Pokerra eta... Irabazi. buruko. Oso Bale. Bien artean hau? Bale, errezatzen. Apaiza. Bai? Bale, konfesatzen nahi da zeo ze, pekatuen bat, o... Bai. Eta bestean hor da? Apaitza eta... Eta... Gaiaztakeri bat, o ez dakit, Bartxona gaiztua. Pekatari bat, Bai, pekataria bai. Bai, eta... Hartu lekuen, mesedez. Hartu lekuen. Bueno, apaiza, pajaro espino gitzion, Bestaldean dagoena apaiza ere zabe, izango, ez da? Jode. Ba, nik ez dakizu, jode. Txurroak. Nion hori keinua buztitatzen edo... Txokolatekin hasi naiz. Bueno, txurro horik, geratu gara, baina puntuak bai. Berroina puntu! Iban eta Xabi. Nintxetarako 8, ez da? Xabi? Bai. Konfidantzaz, Hartu lekua, Naro eta Karmele bestaldean. Veteranoen laguntzare badaukago gainera eta. Gutxinez bi bai. Bai, konfiat. Hemen kontzeptuak denbora. Bai? Iban hasiko da? Boxeatzen aizea, Eta? jotzen zakuan kontra Bai. boxeatzen. Boxeo zaku. Zakua. Bigarrena. Argia, bombilla. Mobila, Bai. pantalla. Piztu. Bai, Xabi? Indarra. Mobila, irabazi Gimnasio joko. aplikazio bat, fit. Mobila deslizau. Like, zer da? Dit asko. Asko. Diru asko dakazu. Mobila asko, pantalla asko ondo. Diru asko lortu bideojokoetan. Fer. Ondo, like asko. Bai, lasai. Like asko lortu. Zer da? Ordu zer da? Sare sozialetan. Bueno. Gustatu, me gusta. Instagram. Like asko, famoso influencer. Bai! Diruarena! Txikiak, umeak, sekretu. Sekretua kontatzen elkarri. Bai. Beharrian.
Oso ondo, hartu lekue, bai. Xabi bada, miluzeko influenzerra nahi daunekotik duen lekua. Zarantzari gabe, ze pentsa, keinu handiegirik egin berri gabere, azkenean, asmatu egin dute, zenina izin influencer bat. Bai, Claro, eta berditin nuen. Bai. Ederto, eta 60 puntu jaso, 60 puntu! Eroglifikoak. Bueno, eroglifo bai dala, influencer bat. Bai. Bai. Proba honetan, zalantzari gabe. Eta badauka bere komunitatea, Bai, ez da, dira eroglierrak. Eroglierrak. Noski. Bai, bai. Naroa Karmele euren artien dauz. Oso sale direlako. Lehenengo eroglifikoa zuek, denpora. Laster agertuko da berriro. Lehena. Lehena erantzuna esati. Lehena, teletabi lehena. Izena? Laster agertuko da berriro. No izan horrek. Astelena. Teletabia da izena behar dugu berea. Zunez gotzen, no zean. Lehena da podiumean, lehena dagoelako, eta po da. Polena. Laizter agertuko da berriro polena. Alergiarik? Eroglifikoei, bueno, bazeka. Lehenbiziko honi bai. Zuek bigarrenaren fora. Itxasontzia ikustean jaurti. Bai? Bengala. Bai. Bengala. Bai? Oskarren gala kasunetan, Bengala bat ikusten dugu. Bengala, bikan. Eta aurkezle Conan O'Brien jauna, oso fana naiz. Zuen ere, bai, 50 puntu, ondo. Bai, tipo ona. Zaila izan behar dan, Oskarrak aurkeztie. Bueno, zer antzunkizun. Ederra marroi. Ze parean daugazun jendea ere, ez baita. Gero ondo eginda, ze ondo bai, Bale, ondo. Eraitz eta lide zeu be oso ondo egin, eroglifiko kasmatu. Lehenengoa, denpora. Nire itona da. Astea suarra. Bikain. Asterik silabaka, asterix. Dix, ez dugu behar. Aste, gero lehenengo silaba, aste, zu, arra. Astea suarra. Azaltzeko ere etzen erraza, Ondo. Bikain, Ia bigarrena, denpora. Barraketan jarri dute, No. Bai? Zein nahi dugu? Ni no. No badarantzunaren zati. Cervantes da hoi, no. No badarantzunaren zati. Nolakoa da? Noria. Horia eta gorria ikusten ditugu eta guk horia nahi dugu. No, gazteleaz hitz egiten digu, Cervantesek eta ez horri no esaten dio. No, horia da nahi duguna. Osanto? Uste dut, eraitz momentu baten hasi da, no. Autotxoketako, no. Oto, eun puntu bigote. Iban eta Xabi. Asmatzeko, presnoski. Bai. Ez geratu isilik, Bota aukerak, lehenengoa. Denpora. Zer pentsatuko ote zuten... Txibarpa. Ziba bai. Txibatu. Zemat, venga. Bitxiba. Bai? Biziba? Bizibapa. Bekue arpa ez? Bizi? Ba? Bizile. Ez arpa bat, lira bat da. Bi, ziba, bi trompa, biziba, eta lira. Biziba lira. Biziba lira... Bueno. Biziri gaude gainik. Hau bai, seguru. Denpora. Zein da ibai horren? Amazan. Zer behar dugu? Zer da? Monja. Bale, labur hau? Mon. Ez? Eta zer behar dugu? Ze atal? Beko. Burua. Monjei sor deitzen diogu eroglifikoetan. Sor eta burua markatuta, sor burua. Lehortea, marka gailuan kasu honetan punturik ez. Bai, programazko aurretik. Baina zazpiki bat bai. Ez da bezalbizte honan, zazpikirik ez izatea azken aldian. Egia da. Bueno, eduki pixka daukagun artean ere eskabiltza gaizki. Galdera batekin atorkizu gainera ilazki. Zer? Galdera sakona, existentziala, kaso. Bale. Non hasten da dena, zure ustez? Non hasi. Non hasi? Non hasten... Ez da erraza, galdera, Ba, erantzuna, badakizu non hau den? Erantzuna daukate Lizarrako
Lizarrako Alkanpon. Euren ustez, argi eta garbi dena hasten da etxean. Ze hemen daukagu hogar, eta euskaraz jarri dute hasiera. Ba, oso ados nau. Bai, ezta? Bai. Etxetik hasi, Oso ados nau. eta gero mundura. Ba, Haupa Lizarra! Txalo, Bonta da. hasiera bat bada. Eta bukaera komodina balitz. Hasi ba lanean, lehenbiziko eskua, Naroa eta Karmelerena. Hozkailua nahiko utzi daukat. Bai. Bai, ari naiz, pixkanaka baina. Zein animaliaren izen zientifikoa da? Ekuz, asinus, beia, zaldia, astoa, ardia. Astoa. Bai, ez da? Ondo. Asinus, Asno. asnus, ba, ondo, hortxe ari gara. Bokala? Polita dira astoak, Bai, badiez. Bai. Eta hau bambukuek nola egingo lukete? Bambu, da? Nola egingo lukete bambukuek hau? Ez duten saiatu. Bai. Nola du izena? Elkarlan honek, dupla eta Raimundo el Canastero. Fandango nasti. Fandango nasti. Oso ondo. Zeukan nahizu. Bokala? Aurrera, zein harri jasotzaileek jaso du 329 kiloko harria, orain arteko pisutsuena alegia. Aimar Irigoienek, Iñaki Berurenak, Mieltxo Saralegik, Agustin Usto. Berurenak. Aimar Irigoien. Inar faltarik ez dute baina, Mieltxo Saralegui. pasako. Historikoa. Bokala? I. Bai. Eta? Aurrera entzun. Pa. Ereserki bat, Z alderena da. Another Brick in the Wall. Pink Floyd, The Who, The Doors, Jethro Tull. The Doors. Pink Floyd. Bai, horixe. Teacher! Bai, oso ondo. Bokala? Eta askatzeko aukera, Bai. Hozkailua nahiko gutxik daukat. Bai? Osagai gutxiko platerak izaten dira askotan onenak. Ondo, oso ondo. Komo ina hozkailura. Eraikutan nire, babikaina hasi gara, besteren eskuratzen ia zeuena, eskuratzen duzuen. Bai, a ber. Bigarrena euria hemen aldute. Zein filmetako pertsonaia da argazkikoa? Narniako kronikak, Eraztunen Jauna, Harry Potter, Star Wars. Narniako kronikak. Bokala? Lupa. Ba, kanta bat. Eurra! Basutagar, gure publiko elgo Ibarrekoek, honeka Ibarrekoek. Itxa. Ze urtetan kaleratu zuen, Zutagarrek jaiotze basatia diskoa. 81, 83, 85, 87. 15. Errebotea. 87. Errebotea. 83. 11. Maikakoa da, bai. Bai, Diskotzarra. bai. Bokalik ez. Eta aurrera, eraitzetan lide. Bai. Ze udalerritan jaio zen Naia Amondarain txirrindularia. Andoain, Donostia, Tolosa, Ibarra. Tolosan. Errebotea. Ibarran. Eta bokala? Eta aurrera eraitz lider kantu batekin. Ari dira. Zeitz, ez tali dugu, maite mindurik, nazkaturik, enamoraturik, gogaiturik, itoiz taldan dia. Eraitz lide, Nazkaturik. errobatea, Maite mindurik. errobatea. Enamoraturik. Enamoraturik. Zion. R. Ze ondo sartu da. Bokala? I. Aukera, eskatzeko?
Bai edo ez? Azken erronda, eraitz, lide. Eutxi. Nor bihurtu digu adimentsuk tribu bateko. Aman. Xabier Lete, Benito Lertxundi, Xabier Amuriza, Carlos Arguiñano. Carlos Arguiñano. Errobatea. Lete. Xabier Lete. Errobatea. Benito Lertxundi. Errezo handenak. Bokala? Eta? Bai. Bota. Euri eman aldute? Barkau. Goiz gorriko egunean, arratsalde osoa aterpean. Bai, Oso ondo! Pikain. Komodina? Iban eta Xabi, bizilagunak inari dira ba? Ja. Beste hainbeste zuek orain, hirugarren eskua. Maitasunak itxutu egiten omen gaitu. Sakon jarrita. Zein izen ez da ezaguna, Amanita Cesarea, edo kuletoa, berretxikoa. Zuringoa, gorringoa, arrautza egosia, arrautza ustela. Gorringoa. Ondo. Bokala? A. Eta aurrera, entzun! Gitarra astinu eta ikusi kanturi baduen Horbaik eskutuan Berritxarraken ze bossa nova bertzio egin du adimentsuk. Oiu, denak ez du balio, katedral bat, ikusi arte. Oiu. Katedral bat. Ondo, Ta ikusi kanturik baduen hor non baitez Ze kanta politxe da. Bokala? Hori, zure falta izan, andoin darra gaurrera. Nola du izena argazkiko antzinako erekinak? Alexandriako itxasargia, Rodasko kolosoa, Zeusen Olimpiako estatua edo Artemisaren tenplua. Rodasko kolosoa. Erregotea? Alexandriako itxasargia. Itxura badu, ez da? Bai. Zpimirarietako bat. Bokala? Antxinakuek, klaro. Aurrera, ez da? Entzun? Hau asmatu beharra dago, Zein zen Dire Straits taldeko abeslaria? Bob Dylan, John Fogerty, Mark Knopfler edo Neil Young. Bai. Bob Dylan. Errobatea? John Fogerty. Neil Young. Belaunaldi arrakala. Bokalik ez? Amodia. Eta azkena, hauetako zein animaliak ez du azala mudatzen? Krokodiloak, sugeak, kameloiak edo barraskiloak? Barraskiloa. Ze bokal? U. Ba, horrekin Saiakera egin. saiatu behar bai, maitasunak itxutu egiten omen gaitu Iban eta Xabi, lehengusuak. Komoinari segika. Amodioa. Ikusi. Bai? Bota? Ikusi dut gaur. Bai? Eta? Ondori gara? Amodia ikusi dut gaur. Bai? Luze. Luze. Zure leiopetik pasatzean. Hori da. Komodinik ez. Eta markagailoak honela ditugu. 380 eta komodina. Narok eta Karmelek eraitz lide 350 eta komodina. Berren, Iban Xabi komodinik ez. Zein da zuzena? 3 erronda eta gauzak erabakitzeko. Nero eta Karmele zeuekin hasiko gara. Lehenengo errondan, alfabeto grekoko letrak zeintzuk diren jakin nahi dugu. Omikron, kappa, epsilon, delta, zeta, tau, bi, keta, pi, miau, sigma. Delta. Laugarren izkia. Zeta. Pello reparazena. Iban Xabi?
Sigma. Do? Naroa Karmele. Kapa. 10. hain zuzen. Eraitz Lide. Omikron. Do? Iban Xabi. Pi. Bai. Epsilon. Azken erantzun. Komoda. Komodenak dio... Tau! Egun da puntu! Gabiri Alazkaura. Eraitz, Lide. Zero kasita, bigarren errondan. Kalifornia estatuko hiriak dira. San Francisco, Fresno, San Diego, Bakersfield, Santa Clarita, Anaheim, Los Ángeles, El Paso, Phoenix, Sacramento, Denver. San Francisco. Ederra lekua. Iban Xabi. San Diego. Ego mendebaldean. Los Ángeles. Los Ángeles, California. Eraitz Lide. El Paso. Texasen. Iban Xabi. Phoenix. Arizonan. Naroa Karmele. Santa Clarita. Egoaldean dago, bai? Planto egiteko aukera 40 punturekin edo azkeneraino, Joan. Planto. Planto. Aukeran. Hobe bai. Bazuenak, 40 puntuak, Denver, Colorado dago. Horixe beste akatsa. Eta azken erronda, Iban Xabi zebek hasiko zarete, liburuak dira. Nire eskua zurean, amaren eskuak, isildutako eskuak, esku burdin, bihotza eskuetan, arotzaren eskuak, eskuak ukabilak, eskuan beti zerbait, euriaren eskuak, egunsentiaren esku izoztuak, eskua bete izar. Eskuan beti zerbait. Maialen Berasategiren poema liburua. Amaren eskuak. Karmele Jaiorena. Isildutako eskuak. Jon Abrilek idaztia. Emakume iburuz, lanbide ezberdinetakoek oso liburu politxe. Iban, Xabi. Bihotza eskuetan. Asmatua da, ba. Boso titulo politxe. Bai. Idazleok, hasi. Naroa Karmele. Egun sentiaren esku izoztuak. Xabi Arleteren. Olerki bilduma. Eraitz Lide. Arotzaren eskuak. Haute behatzen. Gu gaita doi. Misteriozko eleberria. Naroa Karmele. Eskuak ukabilak. Berritxarrak taldearen disko baten izena da hori. Eraitz eta Lide. Zeu bakarrik. Nire eskua zurean. Maria Zulandaren liburua. 60 punturekin planto edo segi? Planto. Bai, ez da. Bai. Esku burdin, J. Martinaren abestia da. 60 puntu gehiago, Eraitz eta Lideren markagailura. Eta markagailuak honela geratu dira. 230 puntu. Naroa Karmele, 560 Eraitz eta Lide. Berreun, Iban eta Xabi. Eta hemen aitortza, Iban eta Xabi, maite dugu benetan, senitartekoak elkar hartutan biluzera etortzen direnean. Beraz, txalo bero batazteko da behin. Lehen guzuei. Aldi berean izango da, ibilbide laburtsoa. Pero moduzkoa, naren esperientzia. Ondo. Eta aipatu zuetarteka, pizza, hamburguesa batzun bueltan, elkartzen zarete laburtuak. Asko zarete? Desente, osake... Bidali, uste bi? Bai, saiatuko gea. Boragarri bikote, mila esker! Fina berditan ba! Eta sokatitan berriz ere aurrez aurre. Naroa eta Karmele, Eraitz eta Lide. Ze emozioa, zuen buru itxalo jo nahi? Ondo. Hori da jarrera, noski. Aurrekoa ikusgarria jamaitzen. Ez dugu gutxiago espero, erantzuten lehenak, veteranoak, kasu honetan. Hartu balekua, eta guazen, sokatirara. Demora, zein zenbakirekin zatitu behar da 10 emaitza 1,25 izateko? 8. Ze aktorek gorputzen zuen Diane Fossey Gorilak lainopean filmean? Meryl Streep. Sigourney Weaver, egurrezko zein elementuren gainean egiten da dantza, kaxarranka dantza? Ilkutxa. Kutxa bat da.
zenbat bisurte daude 24 urtetan? 6. Ondo? Eta zein animalia agertzen da Iruñeko armarrian? Leoia. Leoia agertzen da. Zein euskal udalerritan dago Galeako gotorlekua? Nafarroa. Getxon, zer egiteko erabiltzen dira sukaldaritzan sifonat eta julien teknikak? Paso. Mozteko, zein mendilerrotan dago Toloño mendia? Aralar. Toloño mendilerroan, zein herrialdetako hiriburua da Damasko? Paso. Siria, zein izenez ezagutzen da Homo sapiens primate espeziea? Lehen gizakia. Gizakia? Zein da Merina Gris taldeko abeslariaren izena? Sara. Boa zuzen? Zein zen Dali margolariaren Ponte izena? Paso. Salvador Dali, zein organo sortzen du behazunak giza gorputzean? Mercuria. Nara eta Carmele sokatila talde baten izena eman behar dugu. Bai, eta programa oso ondo, doa? Ezin, finala zelkatu. Ez gaiatzen. Ondo ez da? Bai, gusta. Humoren ez da? Bai. Horrengo biluzer arte. Eraitze da libe. Bitik zema final? Bi. Hori da, euneko? Eun. Sokatiran jarritzen dugula dirudi. Ondo ez da? Oso ondo, bai. Aurrekoan 200 euro irabazi genituen. Bai. Orain zerakipa, urrezko galdera bati esker, 1000? Bai. Ondo legoke, bota bai. baita. Zakua ere bai, baina bueno, ba... Zer nahiago, 1000 edo zakua? Zakua, Bizkorrak igual, baitira. edo. Gaur, 1000 luzen jokoan, 28 dira, 400 euro. Atera, abanik gure. Itxau, bai. Ni ere berotu orain. Ja, vale. Publiko ondo, Oso ondo honek. Elgoi barko lagunak, Aupa! Bambu azotalekoak, Madrilgo lagunen bat, denetik dago hor. Deialdi etxekoei aplikazioaren bidez elkarrekin konektatu behar gara. Bueno, Nobel sariak, oso ezagunak dira, Nobel sariak. Gero badago kategoria batzuk, danok jarraitzen ditugunak. Nik esate baterako literaturaren nabegire duten naiz, medikuntza ezaguna da bai, esate baterako. Bakearen Nobel saria? Oso ezaguna, hori? Oso ezaguna, pegotan gara begira, ez da? Batzutan polemikoa be bai, pertsona ezagunak, Obama, Malala, Nelson Mandelak ere irabazi zuen, Rigoberta Menchú eta bar. Erakundeak ere izaten dira batzutan sarituak. Eraitz eta lide, sorte hon, eskerrik asko. Erakundez ariko gara, bakearen Nobel saria irabazi dute. Denbora. Amnistia Internazionala. Greenpeace. Bai. Gurutze Gorria. Bai. Caritas Internationalis. Save the Children. Mugarik gabeko medikuak. Bai. Ubebikoitza ez erakundea. UNICEF. Bai. Kasko urdinak. Ez dakit. Maiatzeko plazako amak. Europar Batasuna. Egiaztatu egingo dugu, 11koa jarrita. Biakari bakarri. Ba, ez dago. Kasko urdinak niko duda, osa ez dakit. Berez, a ber, txoin. Atea edo sartu. Bai. Segual izan dizkio. Jo, eske... Caritas. Ondo da. Caritasek. Nei Caritasek ez dit sonatzen, ez? Ez dakit, Du berrarrira jotzen. adibidez... Europar Batasuna. Zein kentzen dugu. Europar Batasuna? Ez dakit ideaik. Eta beste bat? Eta beste bat igual jarri okendu. Ja. Ba, ez dakit. Bai, ez datzen dugu? Bai, ez dauk. A ber, ikuste bat. Ez dakit oso. Vale, orduan. Vale. Kasko urdinak igual. Aldau. Vale. Eta beste bat... Amnistia Internacional... Gurutze Egiaztatu nahi izatera. Bai. Emango dio gurutze gorria. Azkar? Lau akats? Gurutze gorria. Kasko urdinak. Eta... Venga, va. Denpora.
Eraitz eta lide, urrezko galdera. Hauetako bik, egoitza nagusia Londresen dute. Londresen. Denbora. Inglesezko... Save the Children. Greenpeace ez ez? Ez dakit. Greenpeace edo WWF. Ja. WWF ere ez da panda daukana. Bai. Ez, bai. Venga, hostela Greenpeace. Greenpeace. Inglesezko. Bai. Estamos? Bueno, hasieran nahi kondoustu Bai. beto, guen ja, a ver. A ver. A ber, zenbat. Bai. Europar batasuna mugitu dugu, ekarri dugu, baiezko eremura. Ongi zegoelako. 2012an irabazi zuen, Europan 6 hamarkadaz bakea, bizkidetza, demokrazia eta giza eskubideen alde egindako lanarengatik. Ia ba, berritzeko moduan garen. Kasko urdinak. Gatazka armatuak saiestu eta negoziaziorako egoerak sortzeagatik 98an. Nazio Batuen erakundeko kasko urdinak. Amnistia Internazionala. Giza eskubideen aldeko borrokan egindako lanagatik 77an irabazi zuen. Oso fana nahi ni, erakunde honen abitu. Caritas, ezezko eremuan. Eliza Katolikoaren erakunde humanitarioa, Nobel saririk jaso ez duena. World Wildlife Fund. For Nature. Hori guztia. Hori dana, ezezko eremuan. Ingurumenaren kontserbazioan diardu, eta ez du Nobel saririk jaso. Bobeto hasten bagara pentsatzen hori be, eh? Komeni? Ia ba? Gurutze gorria bai eskoremoan. Ez behin, ez bitan, 3tan irabazi du 1917an 54an eta 63an. 300 euro momentuz! Oso ondo banatzeko borobil. Hoi da, bai. mundu horrita. Gerrarik ez dugu behar. Bai? Final honekin bereziki. Bakearen Nobel saria. Unitzen esate baterako asmatu nahi zui eta dirua gehitu edo horrela geratu? Ba, beti igotka Bai, eskoremoan Unicef. Bai, 75an irabazi zuen, nazioen arteko elkartasuna eta desberdintasunen murrizketan egindako lanagatik. Ze ausartak emakume hauek, Maiatzeko plazako amak, amonak eta danak. Ez eskoremoan. Bidela diktadorearen garaian, sortu zen elkarte argentinarra eta Nobel saririk ez duena. Ze lan egiten ari dan Save the Children beba, bai eskoremoan. Ara, ezezko behar genuen Greenpeaceekin batera eta mugarik gabeko medikuek 99an irabazi zuten Nobel saria. 200 euro, eraitz eta lide, oso ondo. Borobil. Borobil. 1000 euro be, oso borobil. Urrezko galdera. 1000 euro gordetzen ditu, urrezko galderaren erantzun bikoitz zuzenak. Hauetako bik egoitzen nagusia Londresen dute. Hori da galdetu duguna. Aukeren artean, Save the Children. Izena ingelesez baitu. Hala du egoitza bai, Westminster auzoan. Bitu arduradunetako bat Save the Childrenena Pilar Kaltzada da. Gure zane, Pilar Kaltzada, bai. Eta, elkarrizketa oso interesgarriak emon da. Oso horreza dalako laguntzie. Nahi dut esan sartzen zara eta ze... Borondate pixka batekin ez da? Ari diren, da batez be mundu zuen zier, eta askotan, umetxu neskatilek ikasteko eta babesteko eta bar, orduen da, sartu eta gonbidapen egin ikusteko zertan dabiltzan, eta hain hurbiletik jarraipen eginda eta hain ondo azaldu eta Pilarrek esate baterako, gertutik jarraitzen duguna. 1000 euro irabazteko aukera, eraitz eta lide. Horretarako, Greenpeace zen egoitza Londresen egon beharko litzateke. Eraitz eta lide, bai? Amnistia Internazionala behar genuen, aukazuen! Eraitz eta lide, baina honen beste 600 euro baitu zepilatuak alegia, 300 eta 300. Bakea momentuz bermatua dago, seiotan! Zerrik asko, etxeko uste horregotiarren txaldo zueke bai, eh?